Arkitektoa zen berez Piranesi, baina apenas eraiki zuen ezer. Beharrizanak bultzatuta grabatu gintzan aritu zen, maisuki aritu ere bere bizitza osoan. La Roma de Augusto. Antzinako Erroma deskribatu zuen bere irudietan Elena Pérez Gallardo artearen historiako irakasleak azaltzen digunez. La capital del imperio contemporáneo. Ordura arteko grabatuen aurrez aurreko begirada aldatu zuen Piranesik. Por una mirada transversal. Zeharkakoa, diagonala, sakoneraduna da bere ikuspegia. A profundizar en lo que es la escala de los monumentos romanos. Durangoko museoak artista veneziarraren 57 grabatuz osatu du erakusketa. Nire ustez nahiko ausartak izan gara, Piranesi ekartzeaz Durangora, baina museoaren misiotako bat ere bada hezkuntza, Piranesi adibidez nor zan azaltzea, zelako eragina izan zuen etorkizuneko arte estiloetan. Grabatu guztiak originala dira eta bilduma pribatu batekoak, Jose Ignacio Olaberenak. Erakusketa apirilaren 26 egongo da zabalik, Durangoko museoaren 40. urteurreneko ospakizunetako bat izango da.